Maria Maitea Larrangoitia, egunon. Egunon. Egunon, zer moduz? Ondo, zuek bai? Bueno, hemen txari gara, Ciudadanos, hizkuntzen gaineko gora berak, zozer esateagatik. Bueno, Madrilen bazabiltzazu eta bazakit Ciudadanosek etengabeko gorakada hori, eta azken inkestek horrela iragartzen dut, behintzat Madrilgo gotorlekua hartzeko aukera izango lukela edo, eta bazakit aipatzen diren datuak edo egiten den propaganda ere esango nuke behar bada, bideratu azote dagoen, eta beraz hortik etorriko den etorkizuna? Badago interes bat, Ciudadanos auspotzekoa momentu hontan, eta esango nuke nolabait ere erantzuten diola estatuaren krisi egoerari, eta krisi horretatik aldaketarik egin gabe, baino zerbait regeneratu daren itxurarekin, ez ote duten Ciudadanos jarri nahi, eskuinak jarraitu dezan, eta 78an ondo lotua utzi zen ark askatzeko bidea izan ez dezanez. Operazio baten itxura guztia du, Ciudadanosekin gertatzen ari denak, eta guk egunero ikusten duguna Ciudadanosekin Madrilen da, PP-koak ez badira ere desiragarriak euskaldunontzat, Ciudadanos ez dela hobea. Horri buruzen justu ere, Andoni Ortuzarrek eta guztiuntan aurrekontuen kontua hor gainean daukagularik noski, baina Andoni Ortuzarrek aurreko egunotan egindako adierazpen jaso ditugu hori ariltzeko. Hoy está más cerca que ayer la desaparición del 155 y hoy está más lejos que ayer la llegada de Ciudadanos a la Moncloa. Creo que son dos buenas consecuencias políticas de del compromiso que antes de ayer y ayer arrancamos o obtuvimos del presidente Rajoy. Horrela da? Bueno, batetik, nik esango nuke 155 formalki kentzetik gertuago egon daitekela, baldin eta katalanek presidentea izendatzen badute eta gobernua izendatzen badute, eta ez Eusko Alderdi Jeltzaleak beperekin hitz egin duelako. Eta bestetik, esango nuke, 155 formalki kenduko da, akaso, maiatzean gobernua izendatzen baldin bada. Baina arrisku hori hor egongo da, eta 155 artikulua bera ezarri gabe aspaldian ari da aplikatzen Espainiako gobernua Euskal Herriaren eta Kataluniaren kontra, epaitegi konstituzionala dela, eskuduntzak ez ematea dela, estatutua ez garatzea dela, modu askotara. Beraz, uste dut, tokatzen dena benetan 155aren arriskua Katalanei eta beste edozeini gainetik kentzeko, tokatzen dena da herri bezala indar egitea eta Espainiako gobernuari aurre egitea. Eta ez Espainiako gobernua indartzea, Espainiako gobernuaren politikak auspotzea. Hori batetik. Eta bestetik, Ciudadanos gertuago edo urrutiago egotea gobernutik. Beira, gaur egungo gobernuaren sozio nagusia da Ciudadanos. Eta orain, hirugarren sozio nagusi PNV bilakatu da. Beraz, Ciudadanos egon agintean edo PP egon agintean, Madrildik ez dator Euskal Herriarentzako ez erronik, ez arlo sozialean, ez erabakitze eskubideari edo buru jabetzari dagokionez, eta ez da ere paketa normalizazioari dagokionez. Hortaz, bat egon edo beste egon gobernuan, ez badugu behingo zerri bezala aurre egiten, oso antzeko errezetak izango ditugu eta herri honek aurrera egiteko aukera gutxi egia esan. Indarra egite horri buruz zer gehiago galdutuko dizut. Behar bada entzungarri edo Enric Millo gobernu delegatuaren hitzak Katalunian. Tampoco se volverán a poder utilizar recursos públicos, dinero público, para ese tipo de finalidades ilegales, porque evidentemente el nuevo gobierno ya sabe qué es lo que puede suceder como consecuencia de emprender este tipo de caminos, ¿no? Y la aplicación de este artículo, pues evidentemente se podría aplicar también de manera focalizada. Hain justurenik esaten nuena indartzera dator, ez? Alegia 155 etzaio ezarriko Kataluniari, baldin eta Espainiak nahi duena egiten baldin badu. Edo zer dioela ere herritargoak. Kataluniako herritarrek esan dute zer nahi duten, eta Kataluniako instituzioei herritarren mandatuari nolabait ere erantzutea dagokie. Eta Espainiak esaten diena da, nik ez dut aitortzen herritarrek diotena, ez dizuet aitortzen herri bezala daukazuen eskubidea, zuen aukatzen jarraitzen dut, eta hori hitzez hitz betetzen ez dezuen momentuan, nik kontrako neurriak hartuko ditut. Hori da hautsi behar den errealitatea, hori da hautsi behar den inposizioa, eta gobernu honek aspaldian oso agerikoa duena, baina azken bolara honetan involuzioa are nabarmenagoa den hontan, ez? Bai totalitarismorako, bai rezentralizaziorako joera nabarmena erakusten ari da. Eta ez da Ciudadanosen iritsieraren zain egon behar hori ikusteko. Hori gaurkoz gertatzen ari da, eta gobernu horri ez zaio aurre egiten ari Eusko Alderdi Jeltzalea, gainerako alderdien eskutik, ze hau herri bezala defendatu beharko
beharko genuke eta herri bezala egin beharko genuke aurre. Bueno, indar egite horri buruz edo, eta Euzko Alderdi Jeltzaleak Mariano Rajoyrekin sinatutako akordio edo konpromiso horren osetik, nolabait aurrekontuen tramitazioa aurrera doa, orain helegite partzialak izango dira, eta hilaren 22 arte okerrezanago epea hortxe dago, helegite horiek eta zuzenketa horiek aurrera eramateko. Bueno, zein den estrategia? Eta hemen aurrekoan ere, zure taldekide batek esaten zigun, Euzko Alderdi Jeltzaleak estrategia aldatu beharko lukeela. Eta, galdera horrometetik, zein da beste estrategia? Bueno, nik uste dut, egin beharko luken estrategia eta guk geuk ere egin beharko genukena eta denok eskutik dala Euskal Herriaren interesak defendatu. Eta horretarako, dagoeneko estatuarekin joko arauak aldatu beharrean gaude. Gaur-gaurkoz, estatuak demostratu digu ez gaituela berdinetik berdinera tratatzen. Ez gaituela aintzat hartzen, ez dituela herri honen ez eskuduntzak, ez herritarren erabakiak aintzat hartzen eta errespetatzen. Eta bakarrik erabiltzen duela legeak dioena edo egiten zaizkion eskariak, hoien inguruan nolabait momentu jakin batzutan egiten dituela konzesio batzuk esan dezagun beharra duenean. Eta iristen ari gara momentu batera baita eskubideekin ere nolabaiteko negoziazio merkantzia bilakatzen ari dela. Uste duguna da joko arauak aldatzeko unea dela, herri honek herri bezala dituen eskubideak defendatzeko garaia dela eta horrek estrategia bateratua izan beharko lukela denon aldetik. Horregatik nion lehen herri bezala defendatu beharko genukela Madrilen aurrean. Eta hori nekez egingo da Madrilen oso ahul dagoen gobernu bat indartuz, eta beste urtebeterako oxigenoa emanez, jarraitu dezan orain arteko bidetik. Aspaldi esan ziguten, jaurlaritzatik ere, nolabait ere, pien parez horrela hitz hauek erabili zituen Erkoreka jaunak jartzeko garaia zela. Guk diogu baietz, hala egiteko garaia dela. Uste dut nekez egingo duela hori Euzko Alderdi Jeltzaleak Partido Popularrarekin onerlako akordioak lortuz. Eman dezagun momentu batez, Partido Popularraren ahulezi horretan Euzko Alderdi Jeltzaleak etekin oso onak ateratzen dituela, ez bakarrik Euzko Alderdi Jeltzalearentzako, baizik Euskal Herri osoarentzako. Etekin oso onak balira ere uko inberko litzaieke etekin hoiei? Zer da etekin onak ateratzea? Hipotesi bada, etekin ona eskumen guztiak esateterako, osatzea grega osatuan, zer osora imaginatu dezagun? Azteko, Euskal Alderdi Jeltzalea da esaten duena eskumenak ez direla negoziazioan egoten, hori gobernuei dagokielako negoziatzea eta ez alderdiei, hortaz pentsatu nahi dut hori ez dela negoziazio iturri izango. Edozein dela ere, joko arauak aldatzeko beharra berdin egongo litzateke. Alegia, eskuduntzak zer lortuko dira? PPek behar badaukanean edo gobernuak behar badaukanean, ez da lege bat, ez da bete beharreko eskubide bat, eskubideak merkantzia dira edo eskubide dira. Uste dut, printzipio batzuk daudela hemen jokoan garrantzitsuak direnak ezartzeko. Ze bestela, momentuan alderdi batek lortzen dituen gauza txiki batzuk, benetako onura handia galarazi egiten dute, edo hori lortzeko bidea egitea galarazten dute. Ez dakigu, ze akordio erdietsiko duten, maiatzean aurrekontuak onartzeko. Zeia segurutzat jo daiteke onartuko dituztela. Baina, desde luego, pentsioena adibidez, ez da akordion bat. Euskal Herri Jeltzaleak badu ohitura ona dena bezala saltzen, ona ez dena. Eta pentsioena da adibide bat. Ze Euskal Herri Jeltzaleak leporatu digu beste hoi azken egun hauetan inork ez dugula pentsionisten hitza entzun. Tamalez, besteok entzun dugu pentsionisten hitza eta Euskal Herri Jeltzaleak ez. Kezka gehiago du pentsionistak kalean daudelako eta ez pentsionisten aldarriengatik. Ze pentsionistek eskatzen dutena duintasuna da. Naiz eta Urkulluk esan zuen bezala legebiltzarrak eskatutakoa sinatu duten? Ez. Begira, legebiltzarrak eskatu zion jaurlaritzari 3 gauza. Bat, pentsioak KPI-aren arabera igotzea. 2, 1.080 euro ezartzea pentsio minimoa. Hori ere eskatu zaio. Hori ere pentsionistek milaka sinadurekin, herri ekimen legegile batekin eskatu diote. Ez orain, azkeneko 3 urtetan. Hori eskatzen diote astelenero mobilizazioetan pentsionistek. Eta horri entzungor egiten dio. Esan ez besteak beste, Madrili dagokiola. Eta Madrilek ezer egiten ez duen bitartean, bere herritarrentzako eskubide baden hori, eta gaur bermatu behar dena, eta ez bihar edo ez etzi, uko egiten dio, esan ez, berez Madrili dagokiola. Baina bitartean, jarraitzen dugu, 150 baino gehiago pentsionistetan, 800 eurotik bera kobratuz. Pobrezian, miseria gorrian ez dagoena. Hori da daukagun errealitatea eta horri egin behartzaio aurre. Eta KPI igotzea, izango da aurrera pauso txiki bat, baina tamalez uste dut gehiago bilatzen duela mobilizazioek eragin dioten egonezinari aurre egitea, egonezina gobernuetan daudenei, bai Jaurlaritzan eta bai Madrilen, eta ez benetan pentsionisten aldarriei kasu egin alizatea. Ze bere esku hemendik
dauzkan eskuduntzak baliatuz, bihar bertan gutxien kobratzen duten pensionisten egoera hobetzeko tresnak badauzka, dirua badauka, baina borondate politikorik ez dauka. Beraz, borondate politikorik ez badauka, ezin salduko du partxe bat den hori eta epeluzerako benetako aldaketa ez dakarren hori akordio on bezala. Uste dute, ohitura dagoela, gauza txiki bat ikusteko on bezala, askotan txiki hori lortzeak handia lortzeko bidea oztopatzen duenean. Beste zalantza, lehendakari berak eta Andoni Ortuzarrek behin baino dagoeneko esan dutena, alegia arazoa Espainiako alderdien artean dagoela, ezkerreko alderdien, alternatiba diren alderdien artean dagoela. Alegia ez dagoela indarrik, ez borondaterik elkartuta Mariano Rajoy gobernutik ateratzeko. Bai, baina aleginak egiten dituztenean, gobernuari gauzak zail jartzeko, Eusko Alderdi Jeltzalea da, auspoa eta oxigenoa ematen diona gobernu horri. Beraz, uste dute Eusko Alderdi Jeltzaleak hori ezin duela horrela esan. Eta hori horrela izan da ere, guk Euskal Herritarrak ditugu jomuga, helburu eta gure interes nagusi. Eta Euskal Herritarren ongizatea, gaur egun dauzkagun eskuduntza eta buru jabetza mugatuarekin hobetzea daukagun neurrian, hori ez aplikatzea da niretzat onartezina dena. Naiz eta jakin ardurak beste leku batzuetan daudela. Baina oso erresa da, gobernu ardura ez dagoen tokian beste bati eskatzea, norbera gobernuan dagoen tokian egiten ez duena. Uste dut hori ez dela zilegi. Bueno, guztutaz itzen gogen duke, asko zere gehiago noski, denboran kabitu barra dauzkatanak, eta hasteko eta behintzat, etaren desagerpena izan daitekena, etzi gertatuko ote den, ez dakigu nola izango den, zer gertatuko den, ikusteko dago guzti hori, baina, bueno, akabura hori behar moduan egingo da, agiria gora, agiria bera, agiria horrezer esango duen, hor gabiltza bueltaka, nolait luparekin, etorriko dena ere azertu nahian, aurrekaria noski aurretik eta katera zuena agiriura, eta han, beste, errespetu, nolaiteko, biktimen banaketa hori, ez da, nolaite, batzui errespetua, eta beste, ez zula gertatu behar aitortuz, tira, ezakit, akabuera behar modukoa izango da? Nik espero dut baietz, naiz eta batzuk tamalez azken momentura arte oztopoa jartzen ari direnez. Ze nik egia esan, uste dut biktima guztiak aitortu behar direla, uste dut askotan esan dut eta errepikatuko dut gaur, biktima guztiei egia, justizia, erreparazioa eta ez errepikatzeko bermeak eman behar zaizkiela, eta uste dut hori etak bere agirian inolako biktimari ez dio laukatu, baina naiz eta batzuk ez nahikotzat jo pausori, nahiago nuke beste batzuk ez nahikoak diren pausoak ematen hasiko balira. Ze batzuk hasi ere ez dira egin. Eta nahikoa diren pausotara iristeko ez nahikoetatik hasi behar ere izaten da. 7 urte hauetan alde batetik pauso ezberdinak egon dira, iragarri zen alde bakarreko prozesua izango zela, eta hala izaten ari da, eta beste alde batetik berriz, edo ez dira pausoak eman, edo eskatzen ziren urratsak iritsi denean balioak kendu nahi izan zaie, edo pauso horiek gertatzea oztopatzeraino ere iritsi dira gobernu espainolaren kasuan. Uste dut egoerak arduraz jokatzeko eskatzen duela, uste dut egoera honek eta bakoitzak egingo duenak egun hauetan gerorako garbi utziko duela zein ari den zertan, eta ardura horretan eta maila horretan batzuk maila ematen ari dira eta beste batzuk ez bistan da. Bazirudien hau aste hontan eta komunikatu horretan esantzena gertatzeko irrikitan zegoela mundu guztia eta iristen denean itxuraz ez da hain ona edo ez da hain positiboa. Nik uste dut gertakari positiboa dela, esango nuke herritarren gehiengoak positibozat bezala bizi duela, naiz eta oraindik konpontzeko beste gauza asko dauden eta egiteko ibilbide luze bat badagoen, ez? Eta tamalez modu batera indarkeria guztiak ez diren desagertuko. Zekit Frantziako laissez-faire, laissez-passer hori behar bada batetik, edo Zoido Espainiako barne ministroaren hitzak bestetik, hauexek? Vamos a seguir persiguiendo a cualquier etarra, se encuentre donde se encuentre y tome la medida que tome la organización terrorista ETA. Hori erderaz eta bezala aviso navegantes edo zer da? Hori da Alderdi Popularraren jarreraren adierazle oso garbi bat, ez? Alderdi Popularra oso deseroso dago azkeneko 7 urtetan herri hontan normalizazio bidean urratsak egin direlako, nahiago luke aspaldiko eszenarioan jarraitu naiz eta gogorra den hau esatea, besteak beste behin etaren indarkeria desagertzen denean, geroz eta biluziago geratzen delako Espainiak ez duela ez eskaintza demokratikorik Kataluniarentzat ez duen bezala Euskal Herriarentzat, eta aspaldian esaten zen ura, indarkeriari gabe edozein proiektu defenditu zezaketela edo genezakeela ez dela egia.
Estatu espainolean independentziak ez dauka kabidarik, naiz eta herritarren gehiengoak ala erabaki, eta beraz proiektu politiko guztiak ez dira defendagarriak. Ez ziren lehen, ez dira orain, eta horrelako gobernuekin ez dira gerora ere izango. Beraz, sorpresarik ez dut hartzen, askotan esan izan dugu langa jarri eta langa hori gainditu denean, beste langa bat gorago jarretzeko joera izan duela Alderdi Popularrak duela 10 urteko egoeran bageunde bezala eta 7 urtetan ezer gertatu esan ez baliz bezala, eta jarrera horri erantzuten dio tamalez berriro ere gobernuak Zoido jaunaren ahotik kasu hontan. Bueno, ustekabekoak hartzen hasita Jordi Eboleri, Rafael Berak aurrekoan esandako asko eta asko, baina baten batzuk hartzegatik behintzat hitzak aukeratu ditugu. Que mataban eran ellos y nosotros éramos los que nos defendíamos, lo he dicho desde el principio, y esa es mi bandera. Mi bandera. En algunos casos matando también. Lo defendíamos. Es decir, si no hubiesen matado, no había habido errores. Bueno, Rafael Beraren esplikazioak ezakite elkarrizketa hori ikusteko entzuteko aukerarik izan zenuen, baina bentsate hainbat pasarte esangurazu, eta berriz ere gal kontu hori ezinbestean emai gainera. Bueno, Rafael Berak betiko lepotik burua, elkarrizketa honetan estatu indarkeriaren apologia egin zuen nabarmen, eta beira, hain justu ere, Euskal Herrian eta Estatu Espainolean, eta atentaturik egiten ez duenetik, inoiz baino apologiagatik sumario gehiago daude irekita, baina uste dute Rafael Berari inork ez diola sumario horiek irekiko. Gauza asko esan zituen adierazgarri direnak, nagusiki tesi hori mantendu zuen, eta apologia egin zuen, eta hain justu ere, berak esan zuen bezala ez 14 hilabete egin zituen espetxean, naiz eta 3 kondenetan 18 urte leporatu zizkioten. Hau da urrean daukagun estatuaren argazkirik ezin hobea. Segun eta giza eskubideen urraketa zeinek egiten duen, horrek impunitatea dauka, horrek zigorrak badaude ere, gero atzeko atetik zigorroiek ez betetzeko bide guztiak dauzka, eta beste batzukin berriz, mendeku bezala erabiltzen da bai kondena edo bai gartzela politika, ez? Hori da, aurrean daukagun estatuaren maila demokratikoa, eta Rafael Berak estatu hori ordezkatu zuen urtetan, eta esango nuke ordezkatzen duela gaur egun ere. Bueno, solaskide ireko egin nahi dien, baina aurretik ebintzate atzo maiatzaren bata, eta, guztiek azimarratzen dutena behar bada, eta benok ere ikusi genuena behar bada, emakumeen eta feminismoaren aldarria, nolabait, lehen mailan leku gehien eta behintzat, ez dakit, alde horretatik zer sentitzen duzun, zerbait aldatu den, hemen inflexio historiatik begiratuta, bazakit inflexioa gertatzen ari ote den, edo nola bizi izan duzu? Nik uste du martxoaren 8 izan zela horren argazkirik adierazgarriena, eta nik pozez bizi dut emakumeon ahalduntze hori, eta emakumeok gure realitatea eraldatzeko grina hori adieraztea, ez? Geu gara, emakumeak oroar, 50% baino gehiago izan da, prekarietatea, pobrezia, azkeneko urte hauetako politikak gehien nozitzen ari garena, horren ondorio negatiboak gehien nozitzen ari garena, horri erantzita sistema patriarkal batean bizi garela, hain justu ere, remuneratua ez den, soldatapekoa ez den, zaintzaren lan hori, gizartearen onurarako lan hori, oraindik gure bizkar jartzen duena eta errekonozitzen ez duena, ez. Sistema goiti bera aldatzeko beharra dago, benetan gizarte justu batera joango baldin bagara, horren erdigunean emakumeon errealitatea aldarri nagusi izan behar du gizon zein emakumeontzat, eta nire ustez maiatzaren lehenean oin presente egotea berri pozgarria da, eta ikusi dugu azken egun hauetan Iruñako sententziaren harira, gazte heldu adin guztietako emakumeak dagoeneko ez gaudela isilik geratzeko, eta espero dut horrela jarraitzea. Bueno, nire zuretik, Felix, azteko? Egunon. Egunon, Felix. Horre kontu buruz. Bai. PNV-ek bi arrazoi eman ditu, PP-rekin akordio egiteko, alde batetik jubilatuen aferian, bi urtez KPI-ren igoera, gero beste 4 urtez atzeratzea sostenigarritasunaren zera legea, hori alde batetik, eta bestetik Ciudadanosi ateak iztea gobernuan ezartzeko. Biak, zuri ez eizkizu nahikoak iruditu, ezta? Baina galdetu nahi dizut, zer uste duzun Euskal Gizartean nola ikusten den, zuri ikuskuntutik, akordio hau? Hau da, gutxi ezten du Euskal Gizarteak lorpen hori, edo ez dira lorpen modura
onartuko zuk nola ikusten duzu? Zeren, gauza bat da, teorian esatea ez da nahikoa, zeren beste aldarrikapen batzuk ere egon dira jubilatuen aldetik, eta Ciudadanos eta PP-ren artean, teorian ezberdintasunik handiegirik ez da izango, baina euskal gizarteak horrela ikusten du, Ciudadanosen eta PP-ren arteko... Bueno, nik esango nuke pensionisten gaian atzo kalean entzun zena, edo pensionistea estelenean entzutea besterik ez dagoela, jabetzeko hori ez dela pensionistek eskatzen dutena. Partxe badela eta benetazko soluzioak eskatzen dituztela, eta benetazko soluzioak direla pentsioak duinak izatea, eta egin diren reformak bertan bera uztea. Eta honekin Euskal Alderdi Jeltzalea kontrakoa egiten ari da. Erreforma horiek babesten ari da. Eta besteari dagokionez, zer nahi duzu esatea? Azkenean, Ciudadanos iristea galarazi nahi baina Ciudadanosen sozio bilakatu da, PP-ren sozio bilakatu denean. Oso antzeko politikak egingo dituzte, politika antisozialak, herria bukatzen dutenak, Kataluniari 155 aplikatzen diotenak, Zoido bezalako ministroak dituztenak bake eta normalizazioan oztopoak jarriz, orokortasuna begiratuta nik onuratik gutxi ikusten diot. Eta pentsatu nahi dut herritarrek, baino ez naiz ni nor herritarren izenean hitz egiteko, hori dena irakurtzen badute ere, desde luego ez dutela basoa erdi betea ikusiko baizik eta erdi hutsa. Egunon, Marian. Egunon. Nik, pixka bat aurrera begira jarri nahiko nuke edo, aipatu duzu alde batetik, estatutik datorren birzentralizaziorako ez, ahalegin hori alde batetik, eta, aipatu duzu ere, PP-ren gobernutik neurri antisozialak edo ez, ezartzeko nahia edo ahalegina dagoela etengabe, pixka bat mobilizazio soziala areagotu dela esango nuke, ikusi dugu emakumeen aldetik, pentsiodunen mugimendua, kalean badago nolabaiteko indarra, eta ikusita hurrengo urtean foru eta udal hauteskundeak datozela, ez dakit Euskal Herria Bildu nola doan edo nola posizionatzen den pixka bate hauteskunde horiei begira egoera politikoa eta zein den kontuan izan da. Zalantzarik ez dago hauteskunde horiek oso garrantzitsuak direla, guretzat udal mailako eta foru mailako, Nafarroan gobernua ere aukeratu behar da parlamentua berritzearekin batera, horiek direla guretzat beti izan dira oso hauteskunde garrantzitsuak maila lokalean, beti eman diogu garrantzia gertueneko diren instituzioak direlako eta oso gertu daudelako. Guretzat, hauteskunde horietan indartsu egotea eta indarra handiz egoteak ahalbidetuko digu eta lagunduko digu benetan herri bezala Madrildik datorren erasoaldiari aurre egiteko egin behar den politika sendoago bat egiteko bidean. Horrek gu indartzen bagaitu, horrek ere ahalbidetuko digu indar gehiago egitea behar dugune politika horretan. Besteak beste, burujabetza oso mugatua daukagulako, Madrildik ez erroberik etorriko zaigun esperoan ezin garelako egon, eta uste dugulako hemen gure artean gehiengo sozial, sindikal, politikok erabaki behar dugula, herri honek aurrera egingo baldin badu nola egiten dugun hori. Madrildik ez delako ez erronik etorriko. Eta uste dut hori dela guretzat, Euskal Herria Bildurentzat behintzat, Euskal Herritarro daukagun erronka nagusia. Eta hori, hauteskunde horietatik indartsu baterata, erresagoa izango dugu egiteko. Hemen ikusi da, mobilizazioek edo indar korrelazioak eragiten dute batzuk mugitzea. Ez atzean dagoen eskariak. Alegindu gaitezen indar korrelazioa eta mobilizazio hori alik eta indartsu izan dadin batzuk ez beraien interes partidistengatik, baizik eta behingoz egoerak ala behartzen ditulako besteik ez badamoitu daitezen. Egunon, Marian. Estebanek estrategiari buruz galdetu izutazuk, literalki erantzun diozu joko arauak aldatu estatuarekiko, ez? Nik uste dut hori estrategia baino gehiago helburua dela, ez? Ez duana garbi ikusten, ibilbide horretan zein den estrategia, iruditzen zait, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Bilduren artean, Ezker Abertzaleen artean, dagoen hegemoniaren borroka honetan ezinezkoa dela, orain nik ikusten duanez, eta gaurko zure elkarrezketa testigu, edo aurreko Andoni Ortuzarrena baita ere, nik uste dut hori ezinezkoa dela. Beraz, helburua marraztu duzu, eta nik uste dut helburu horrekin jende asko dagoela ados, baina nik estrategia bat ez dut ikusten helburu hori lortu bidean, ez, alde batetik. Eta gero, bai, niri, ez dakitez, aurrekontuen inguruan, ez, nik ez dakidana alternatiba zein den, ez. Ondo dago, eta beharrezkoa da, eta eskertzeko da baita ere kritikatzea, eta azken finean horretako zaudeta, ez, batzuk zein bestea, baina ni begi
begiratzen hasten naiz, ez dakit zein den estrategia, eta iruditzen zait gainera Eusko Alderdi Jeltzaleak babestuko baditu, eta nik uste babestuko dituela aurrekontuak, guztioi egiten dira mesede Ciudadanosei ezik, ez? Baita zuei ere, Alderdi Sozialistari, Podemosei, azken finean zuei kritikarako esparru bat eman dizuelako. Baina ez dakit zein den alternatiba. Aurrekontua luzatzea alternatiba da, hauteskundeak deitzea alternatiba bada, zentsura mozio bat, hori ez dago Eusko Alderdi Jeltzalearen esko, ez dut ikusten alternatiba zein den momentu honetan, ez? Eta hori da niri inork erantzuten ez diana, ez? Eta bukatzeko, zuk uste duzu aurrekontu bat babesteak, beste alderdi batekin batera, horrek sozio bihurtzen duela alderdi batzuk, oraingo hitzak, ez? Adibidez, Ciudadanosen sozio da Eusko Alderdi Jeltzalea. Zuk uste duzu, ez duzu hori pixkat urrutitxo joatea dela, adibidez, hemen Euskal Herria Bilduk Arabako iazko aurrekontuak babestu zituenean Eusko Alderdi Jeltzalearen, Alderdi Sozialistaren sozio bihurtu zituen. Ez dakit ez, askotan iruditzen zait, ari garela aurrekontu bati, hemengoa edo hangoa ordin da, horrelako garrantzi bat ematen nire ustez bintzat agian ez daukana, ez? Eta entzutea Eusko Alderdi Jeltzalea Ciudadanosen sozio bihurtu dela, aurrekontuen babesean bakoitza bere interesati bat egin duelako, ez da, iruditzen zait urrutitxo joatea dela. Aurrekontu bat ez da dokumentu ekonomiko bat. Aurrekontu bat da gobernu baten urteko legeri garrantzitsuena eta bere jardun politikoa nolabait ere arikatzen duen dokumento bat. Ez da edozein. Ez da lege simple bat eta isolatuki hartu daitekeena. Iaz aurrekontuak onartzeari esker gobernuak lortu zuen indarrak ahalbidetu zuen 155 aplikatzea. Hori horrela da. Da zein zen alternatiba? Esan nahi badidazu horrekin alternatiba ezin duela izan hauteskundeak egitea edo aurrekonturik ez egotea eta prorrogatzea, hori ezin da izan disjuntiba. Esan nahi dut. Benetan aldatu behar baditugu joko arauak estatuarekin, benetan herri bezala balioan jarrigo baldin badugu daukagun eskuduntza mugatuak eta horiek garatzeko daukagun interesa, benetan hori egingo badugu handira jokatu behar dugu, eta ez txikira. Eta presupuestoak onartzeak hauteskunde batzuen beldur, edo ez dakizerren beldur, beste hainbat gauza onartezin barnebiltzen dituen zerbait onartuta, hori nire ustez txikira jokatzea da. Nik ez diot beldurrik hauteskundeak aurreratzeari. Badakit PPk ez duela egingo haut dagoelako. Baina uste dut hori ezin duela izan nolabait ere ekuazio posiblea. Ezin du izan. Eta esaten duzu, helburua dela nolabait ere hori eta estrategia. Azteko helburu berdina izan beharko genuke, estrategia mankomu bat izateko. Nahiago nuke, ala balitz. Nahiago nuke. Eta estrategia litzateke, zalantzari gabe, hemen gehiengoak artikulatzea, hori posible egingo dutenak Madrilen. Askotan esan dugu, eta ni ez naiz aspertuko esaten. Nik nahiago nuke Madrilera eskutik joango bagina, herri hau defendatuz. Eta hori handira jokatzea litzateke. Naizta, arriskuak izan, hauteskundeak egongo direla, Ciudadanos iritsiko dela, benetan norbaitek uste du aldea handia izango dela, benetan norbaitek uste du Ciudadanos iristeko beharra dagoela, norbaitek daukaguna arriskuan ikusteko, eta herri honek Espainiari lotuta etorkizunik ez duela ikusteko, uste dut hori peperekin oso agerian geratu dela. Ez dagoela, ez dakiz zerren beldurraren auspoa mugitu beharrik. Errealitatea nahikoa gordina bada, eta nire ustez ez berdintasuna hortan dago, akaso hitzak beste batzuk erabili daitezke, ez? Baina azkenean erabaki behar dena da, ea handira edo txikira jokatuko den. Baina hori iritsi bitartean, adibidez, ez da importantea hemen kupoa izatea adibidez. Hori iritsi bitartean. Esan nahi dute, berdin da, maigainean urte batzutarako kupoa ziurtatuta izatea, edo Ciudadanos gobernua iritsitza horretarako aukera gehiengo absolutu bitartean, esan nahi dut. Ez dira tresna garrantzitsua. Baina nik EAJari kaso egiten badiot, hori ez da presupuestuen negoziazio. Hori gobernuen arteko tresna da, eta hori berez ez luke egon behar presupuestu baten negoziazio mailan. Eta gobernuak etzaitunez aintzat hartzen, berdinetik berdinera, ez duenez batzorde bilateral hori behar den bezala deitzen, baizik eta berari komeni zaionean, hori ez baduzu hausten, joko maltzur hori, menpeko joku hori, ez dizuna ahalbidetzen zurea defenditzea, soilik gobernu bat ahul dagonean, hori ez baduzu hausten, ez dezu inoiz lortuko herri honek aurrera egitea, horregatik noa txikira edo ondira jokatzearen horretan. Ados nago, ez dira nainork azaltzen da hori nola egiten den, ez dakit nola egiten den, ze azken finean, printzipioz soziotzat izan behar duzun hori, baldin bada eskubiko alderdi regionalista bat, Ciudadanosen sozio, nik
abertzale gisa, eta barkatu ez da debate bat, nik itxaropena galdu egiten dut, ez dakit nola den posible. Ni nahiago nuke horrelakorik esan beharrik ez izatea, nahiago nuke denok herri honen interesak erdigunean jarriko bagenitu, eta uste dut, ez daukagula zertan etorkizuneko Euskal Herri baten eredu sozialean ados egon beharrik, adibidez eskubikoa esaten duzunean Eusko Alderdi Jeltzaleagatik, baino bai garbi nik ez du pentsatzen hori, ez baino garbi esan behar dugu, ea herri honek eskubidea daukan bere etorkizuna erabakitzeko, ea erabakitze eskubidea eta herritarrek esango dutena gaindiezina den eta baldintza ezin, ez, mugiezina den edo ez, eta horraino behintzat ados baldin bagaude hori defendatu. Uste dut hori ez litzatekela haundira jokatzen hasteko abia puntu txarra. Ez daukagu euneko unean ados egon beharrik. Baino herri honen defentsan, ea lehentasuna jartzen dugun edo ez, nire ustez hor dago gakoa, kasutan. Bueno, gogoan beti ere, lehendakariak beinola, Podemos eta Sozialisten arteko ituna eta gobernu bat aldeztuko lukela, edo nahiago lukeela esan zuela, ez da? Baina ez dela posible, eta hain berriki egunotan berretsi du, ez dela hori Espainian posible, eta beraz alternatiba ez dagoela hor, eta hortik ez datorrela inolako biderik. Ez posible ez da, besteak beste Espainian garrantzitsuagoa delako alderdi handientzat Espainiaren batasunari eustea eta 78ko erregimenari eustea, herritarren eskubide sozialak bermatzea baino. Eta badaude bere burua ezkerrekotzat jotzen duten batzuk, lehentasun hori dutenak. Hori horrela den bitartean, Espainiatik benetako aldaketa bat etorriko den, eta herri honek benetan aldaketa batetik demokraziarako aukerarik izango duen edo itxarotea, nire ustez da, alperrik itxarotea. Etorriko ez den zerbaiten zain egotea. Espainiaren batasuna da lehentasuna, 3 alderdi handientzat. Eta hori da, zio nagusia. Horrek ahalbidetu zuen, Mariano Rajoy presidente izatea eta ez beste norbait. Eta hori ez dugu biztatik galdu behar. Ez dugu biztatik galdu behar, hori ze problema. Maria Beitiala Regoitia jarretuko genuke horla txezketan, seguru hemen gogoz geratu direlako, seguru Iraia eta Felix ere. Ja tira, 10:50 edo jota dauzkagu, beraz, urrengo batean gehiago. Eskerrik asko. Zuei. Zuekin belaxen naiz, albisteak orain Amane Ibañez.